Duela 79 urte, herri honen historia aldatu egin zen. Udaletxe honetan, osatutako udal gobernu demokratikoa indarrez kendu egin zuten. Urte asko pasatu dira, gehiegi, baina herri aitortza hau beharrezkoa genuen. Orain arte, ez zegoen ezer idatzita gure herriari. Aiako herrian, gertaera asko egon zirela, baina inoiz ez zela ezer idatzi, ez? Beti jendeak bazekien, entzuna, historia asko entzun ziren, baina bolo-bolo toki ilunetan eta gelditu ziren, ez? Eskerrak eman badizkiotin bertako biztanleei, ez? Hau ezinezkoa izango litzaketa Aiako herritarren laguntzari gabe. Da gure historia. Ez bat eta ez obiak ez txarraua. Da gure herrian historia, ez? Herri batek aurrera ingo baldin badu, oso importantea da, bere historia jakitea, eta bere historian izan dian akatsak baita ere zuzentzen jakitea, ez? Bertako herritarrek jakin izan deulako baita ere aurre egiten eta bizipenak, ez? Eta bihotz ez adizue gaina, barkamen txiki bat Gabinoren familiari. Hainbeste urtetan, ez galako kapaz izan alkate batek, garai hartan, demokratikoki, aukeratu izan zen garaian, txilotu, indar eta eman, eta familiak ezer jakin gabe, hainbat denboratan pasa izan behar izatea, ez? Batek momentu honetan, bere azanen jartzen da, eta oso latza egiten da, ez? Eskerrak eman hori, haian gertatu danan berri, haian gertatu zana argira ekartzeko lana egin dezuen guztirik, eta eskerrik asko 2015 urtia izanagatikan Aiako udaletxeko pleno aretuan modu simbolikon badare indezuelako pauso bat eman dezuelako justizia egiteko. Urraketak sufritu zituzten familia batzuei udalaren agiri ofizial bat emango diegu. Alkateak esan duen moduan, guztien gana ez gara iritsi, idatzi bat nun Aiako udalak beraien familiaren duintasuna aldarrikatzen da.